Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi ongi etorri bigarren kafera izkutaketa aulkilokoa, jeroglifikoak, panpinak, gizak orapiloak, uztaiak, jolasteko prest? Gaur, jolasaren nazioarteko eguna da eta efemeride honen ekimena 1989 urtean sortu zuen Ludoteken nazioarteko elkarteak. Ondoren, 2008an Fred Hakim doktoreak bultzatu zuen eta ordutik urtero ospatzen dugu. Helburu nagusia aurren jolaserako eskubidea agerian jartzea da. Nazio Batuen aurren eskubidei buruzko konbentzioaren 31. artikuluan babestuan dagoena. Artikulu honek nabarmentzen duenez, aurrek eskubidea dute beren adinarekin bat datozen jolas jardueretarako, atsedenerako eta aisialdirako. Aigabe, zu sortzean, ahots kordetan, korapilatzean, bilatu gabe, aurkitzea. Baina ume guztiek ez dute jolasteko aukera, are oinarrizkoagoak diren eskubideen falta dutelako. Palestinako aurrek adibidez. Gazaren aurkako erasoak ez du etenik. Ia 180.000 pertsonak etxea utzi eta alde egin behar izan dute Gazako zerrendan azken 10 egunetan. Maiatzaren 15-tik 25-erako tartean, migraziorako nazioarteko erakundeak atzo esandakoaren arabera. Horietako batzuek 10 aldiz ihes egin behar izan dute, iturri beraren arabera. Erakundeak salatu duenez, desplazatuak dauden tokien aurkako erasoak ohikoak bihurtu dira, gutxienez 54.000 pertsona hil dira zerrendan 2023ko urriaren 7an Israelen erasoaldia gogortu zenetik. Horregatik, Euskal Herriko artista talde batek Palestinan gertatzen ari denaren aurrean ahotsa piztu du eta nazioarteko ekimen bat egin du. Honez gain, hitzez pitz izeneko musika bilduma bat prestatu dute. Aterako duten dirua, Gazan lan egiten duen gobernuz kanpoko erakunde bati emango diote. Lagunok jasan genuenaren doinua, ahazteak ez dikek desegin zalantza, etxipenaren kopan urturik labana, itxurak elkita jalgi zaidan nigarra, urosintaike lagun zaharra, sutondo batean. Gosea da Palestinako arazo larrienetako bat. Israelek atzo iragarri zuen Gazan laguntza humanitarioa duten 160 kamioi sartu zirela. Estatu sionistak eta Amerikako estatu batuek babesten duten gobernuz kanpoko erakunde pribatu baten laguntzarekin. Antza, gune berrietan ari dira janaria banatzen, baina ez dute kopuruari buruzko datu zehatzik eman oraindik. Bada, gaur maiatzako 28 gosearen munduko eguna da baita ere. Mundu mailan egungo elikadura sistemak ez ditu asetzen 2.200 milioi pertsonatik gorako beharrak, planetako biztanleen ia erena. Egoera disfuntzional horrek eragina izango du etorkizuneko belaunaldietan. Egoera hori konpontzeko interbide eraginkorrik sortzen ez bada behintzat. Horrez gain, estimatzen da gosez bizi direnen 160 emakumeak eta neskatoak direla. Hemen ere, arrakala. Ara. El amor de los pobres no sale por la ventana aunque el dinero entre por la puerta. Ez daukate nola eman bestela, Que nunca entra, aunque no haya ventanas. ilunpetan dena aurka dutela. Porque el hambre agudiza el ingenio y en sus jardines también crecen las flores. Fakturan presioak larri, ezin apaingarririk jarri, arropak tanaiak zaur. Gosea pasatakoa izango zen ziurrenik Elbira Zipitria. Gaurko egunez 1906an jaio zen Gipuzkoar maistra,
ikastolen sortzailetako bat, euskararen sustatzaile eta emakumeak baztertzearen kontrako borrokalaria. Ikastolen alde lanean jardun zuen 1982an zendu zen arte. Maiatzen soilik aurren anderino izan. Ikasleekin batera, euskarazko irakasle bilakatu nahi zuten irakaskuntzako ikasleak etortzen zitzaizkion Elbirari praktikak egitera. Gehienak emakumezkoak. Tartean, gure kontxitia beitia maitea. Berak kontatu zigun Elbirak honako esan ziola. Ez dizut erakutsiko zuretzat soilik, baizik eta Euskal Herrian zabaltzeko niregandik ikasi duzuna. Ze polita. Txiste txarrenek erantzun dituzten aurpegietan, serioenetan, erantzukizuna ere diren erantzunetan. Beste emakume bat aipatuko dizuet. 1889ko maiatzaren 28an jaio zen Irena Krzwika, ezkongabeetan Irena Goldberg, poloniar feminista, idazle, itzultzaile eta emakumeen eskubien aldeko ekintzailea. Sexu hezkuntza, kontrazepzioa eta familia plangintza aldarrikatu zituen. Eta ari berari tiraka, gaurko egunaz duela 11 urte, Maia Angelu zendu zen. Angelu Margaret Annie Johnson jaioa. Ingelesezko idazlea izan zen, poeta eta eleberrigilea. Izateaz gainera, kantari, dantzari, antzazle, errebista zuzendari eta eskubide zibilen aldeko ekintzaile ere izan zen. 1971 Martin Luther Kingen hegoaldeko lidergo kristauaren konferentziako iparraldeko koordinatzaile gisa lan egin zuen, gero Busumzi Meik ekintzaile hegoafrikarraren atzetik joan zen Kairora eta han kazetari bihurtu zen. Ondoren Ganara joan zen eta han Malcolm X ekintzaile beltza ezagutu zuen. 1975an Estatu Batuetara itzuli zen berarekin lana egiteko, eta 80ko hamarkadan Amerikako Estatu Batuetako presidente baten kargu hartzean poema bat idatzi eta kontatu zuen lehen emakume afroestatu batuarra izan zen. My past rooted in pain, I rise, a black ocean leaping and wide, welling and swelling, I bear in the tide. Leaving behind nights of terror and fear, I rise. Into a daybreak miraculously clear, I rise. Bringing the gifts that my ancestors gave, I am the hope and the dream of the slave. And so, I rise. Beste idazle bat aipatuko dut nik. 1908ko maiatzaren 28an jaio zen Ian Fleming, ingeles idazlea, James Bond pertsonaiaren sortzailea. Itsas armadaren informazio zerbitzuan lan egin zuen, eta gero jakintza hori espioitza eleberriak idazteko erabili zuen. Eta James Bondetik J. Bondera, izan ere 1880ko maiatzaren 28an, Elijah J. Bondek Ouija taula patentatu zuen Estatu Batuetan, espirituekin komunikatzeko asmakizuna. Ouija taula bat da, eta erdian triangulo edo edalontzi bat egoten da. Jokalariek behatzerakusleak jartzen dituzte objektu horretan, tauraren alde batean bai dago eta bestean ez, goian kaixo eta behean agur. Saioa hasteko jokalari bakoitzak galdera bat egiten du, eta erdiko objektua mugitu egiten da. Esaldi bat osatzen duen arte. Bueno, mugitu egiten da. Ouija board, would you work for me? I have got to say hello to an old friend. Ouija board, Ouija board, Ouija board, would you work for me? Norekin jarriko zinetekete harremanetan Ouija taularekin? Agian Marilu Williamsekin, gaurko egun eziltzelako, 1981 Estatu Batuar jazz, piano jotzaile eta musikagilea izan zen, 100 abesti eta 100 album baino gehiago grabatu zituen, emakumea aitzindaria jazz giroan. Ni agian Jose Maria Knorrekin, 2012ko gaurko egunez zendu zen. Euskal enpresaburua izan zen, kas freskaragarrien sortzailea. Eta nik egia zen, kas gustoko dut. Katazia Ouijarekin zegaletuko diozu, kasa etxean egiteko zein den errezeta.
Bai, enkasa egiteko hobeto zela errezeta. Bueno, alare, nik gauzat esan baizu, nik uijak ez dituz maite, ze beldur pixka bat ematen diate. Nik nahiago, ez urraragizko gonbidatu egin hitz egitea, Sara Zurzarekin adibidez? Adibidez. Elkarrezketa akustikoko gonbidatua bere izango da gaur. Eta Saratik Sarara, Sarako leizeko xorta-xorta ekimenari buruz hitz egingo dugu gainera. Argitxu, altxerito gaiarekin. Josune Belez de Mendizabalek Ignazio Aldekoa idazleaz hitz egingo digu, eta doinuetatik aratago tartean Gartxoton Zeinek bere abestien gomendio zerrenda osatu du. Entzuleok, maiatzak 28 ditu gaur, eta asteazkena da ongitorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok Pablo Zurutuza irastortza, egunon? Egunon. Zuekin entzuleok Goiuriz Izarandi, egunon? Kaixo. Eta izketan ari zaizuena, Iñigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 989 garrena du goizak, 10:17 minutu maiatzak, 28 guiru, zuek milaka, urrengo 2 orduetan, bat egiteko asmotan ongietorri, naiz irratien zarete bigarren kafean. Zer dezu, Ez zait gustatzen Iñigo. Ari ditu gara Ouija hitz egiten, eta orain kamaran, streamingan jarri dugu, aulki bat, eta aulkien ez dago inorri xerita, baina kamarak aulkia grabatzen du, eta fikat beldurra ematen dit, hau da, streamingez jarraitzen dutenek ikusiko dute, baina bueno, besteentzat guk streamingan beti ikusten dituzue gura aurpegiak, eta bapatean dago, 4. tartetxo bat hemen, eta dago aulki bat, aulki hutsa, baina kamera hori grabatzen ari da, eta niri beldurra ematen dit. Sara Zurza gero hora besteko da. Ja, orain ez dago inor, ez da? Bale. Ez que Ouija dela eta ez dela, eta mamuak eta gora hildakoak gora eta bera, niri honek pixkat beldurra ematen dit, Atzo parrandan ibiliz nian? Parrandan, zergatik? Tokit. Galdetu dolkian eserita dagoen ari, ere? Ai, jo! Ez que beldurra ematen dit benetan, Ni, gauza hauetarako? Trago bat hartu Goiz xamar da orandi Batzo paranda despazinen ibili etzen nuen azken trago bat hartu, baina Iker Laurobaren kantonekin abiatuko dugu gorko saioa. Azken trago bat egunero hartzen duzu, ez? Bai, beti dago azken Edaten trago. duzun azkeneko tragoa, naiz eta, ez dakit, baso bat urri zen. Bai, izan egitezke gauz asko. Indiokarrek dio, egunon gaztiak, gorkak egunon, nire maite duta da gaur festak hasten die eta lehenengo aldiz udaletxe batera sartuko gara, batzutan ze zaila eta ze erreza den, aurten festari festa ibiliko gara, hasi gara. Ba, zorionak, atzoko partez kontxita diote hemendik. Urren urtek, Inigok, noiz, urren urte betetzen ere izango da, kainak bostekoa. Agian beste norbait edo hor bueltan ditu? Ui, ez dakit. Kainaren bostan nerea, bai. Iaia gaur 8 ez, atorren astean aldiran erorteak. Bai. Torren ostegunean, pentsa, gaur 8 ez, bihar 8. Aupa Sara Zurza! Pablo, zemuz doa kanala galdetzen dute hemen, dijo, eski gainean muganekoak orain moderno batzu bihurtu dira. De repente... Eten moderno batzuk, tio. Gazteak berriro. Bai, gu gaina beti izan gala oso boomerrak zentzuten. 23 urtekin da, ja berriro gazte izan nahian, ez? Osea, ja. Baina,
gure dainerako beti izan gera zarrak bezala. Bai, zuk izan zinizazke 32 urte. Hori da, nik saretan eta oso gaizki... Tipo batek kantatzen du da berandu da, baina betirako, a ber... Guri produktora batek, Xabier Erkiziak, estudio batean behin esan zidan, 20 urte nituela lehenengo disko egiten, ondo zegoela, baina nintzala empeñatu behar zarren itxura aukitzean, edo, como, gazten musik emarru. Yeah. Bueno, hartu nuen, eta ez dakit egiten. Haundia da, Xabier Erkizia, esantizun ura ere, haundia. Eta brokose, kaixo egunon, gaur Goiuri Kleopatra, ja, oso polita dantza, 15koa Goiurik. Pablo, pixkat gehiago aplikatu behar dezu, Inigo beti bezala, ederki 14koa. Pablok, 12. Pixkat eskaz, Pablo. Bueno, ez da lehenengo aldia, nota txarrak ateatzen. Ai, gure irakaslea eta nota txarrekin. Zina zure maite duta, Pablo, zurutu zen? Bueno, nik, esan aste guztia dramaturguri honekin, ni hemen horreko asteazkenan egon nintzen, eta, bota nituen, esan nahiko hitz itxusiak agian, eta ez zen, batere polite zen egin nuena, ze ez dago ondo, hitz egitea, pertsona baten inguruan bera ez dagoenean, eta gutxio, milak entzule dituzunean, esaten dezun hori entzuten. Nik aurreko asteazkenan hemen Julen Goikoetxea gor zela esan nuen, eta gainera buru txikia zeukala. Eta, atzo esan saioa entzun nuen. Eta, bertan, Julenek noski, erantzun egin zidan, nik ez duen espero, esan. Bigarren kafean inoiz ezken nuen bifa auki Goiuri. Orain bifa dago. Bifa dago, pixkat. Bifa auki deu behin baino gehiagotan. Izuketanik. Horrek ez du kontatzen. Ez nuen hori esan nahi, baina, tira, bai. Baina hori egia da, baietz. Egia da, guk edukigu bifa, baina esan nahi nuen, beste batzuekin ere, bai. Bai, izango zen, bai. Nik ez nekien gaur, pentsatu dut jarraitzea bifonekin, eta horrela dokat maite dut aia astero. Eta aztea, gerra bat, Julen kontra, baina egia esan Julen tipo jatorra da. Oso jatorra? Eta nire maite dut gaur orduan Julen izango da. Esarka da Juleni. Eta Julen Goikoetxea maite duten Alperren klubeko presidente den horretan, badakigu datorren aste artean etorriko zaigula esanez, nik ere maite dut, Pablo. Bueno, Julen. Hau deu farsante parea. Pelikanoa, Julen! Orain uri tokatzen za. Nik ere barkamen askatu behar dute, ze, claro, ari gea pixkat hemen jijaja, baina gu Pablo Zurutuzaren buruaren tamainarekin igual gehiagitxo ari gara sartzen, gero hemen defenditzen dugu saio honetan gorputzen askatasuna eta kritika eza, eta ezin bada zure aurpegian daukazun hori 3 segundutan konpondu ez dela esan behar, eta olako gauzak, eta gero Pabloren buruaren tamainarekin sartzen gea. Nik barkamen askatu nahi dut, baina eskia zehan mendera puxika. Kriston almendu jauka. Egia esan, ditudan, arazoen inguruan, arazoen, ez, ditut, hanka, pie plano ditzen dena ezakite, hanka oin lauak, badakat, ez dut ikusten. Osa, zu solda euskara ezinak joan, no? Osa, zera, topotuza eta elefante pixkate bai. Eta bihotza ere regulintxi, eta... Bai, hankak oinak plano ditu. Orduan, misetan naiz jatorra izaten. Eta hori da, bizitaria portatuko dira nanik, eta ondoan hartze ditu, tolakoak. Bihotza regulintxi. 1000. saiorako ambulantzia bat eskatu behar dugu bat ezpada ere? Hor gertu gongo dira, ez? Ez tokit. Irutzaitor pixkat, ruta dala. Bai. Iruditzen zait. Ez, gertu ambulantzia zentroren badagoela, ez? Zulegoak badakin hori izango den? Bai, atzo kontatu denuen txigidalekon egingo dugula 1000. bigarren kafea. Eta zuek ere gurekin bigarren kafea gozatu nahi baduzue, 1000. saio berezi horretan, bigarren kafea abildua gmail.com elbidera, idaztea besterik ez duzuela, batzuk dagoeneko egin duzue, eta bestela, Instagramez ere idaztea daukazuela izue. Nahi dugu joan bigarren kafe ikustera zuzenean txigidalikura ekainaren 12an, bale? Idatzi eta guk. Gonbidapen zerrendatxo bat egingo dugu, eta gonbidapen horiek amaitzen direnean, papo. Goiuri Zizarandia, zein da zure maite duta? Kontua da, Arantzadizintzia elkarteak duela 2000 urteko urrezko eraztun bat topatu zuela Donezaharren, eta aurkezpena egin zutela atzo edo eren egun ez daukate oso argi, eta urrezko eraztun hau badela 2018an auritzen aurkitutako urrezko eraztun baten oso antzekoa, ez? Eta orduan horrek ere asko esaten digu hain antzekoak balin badira, hemen bazegoela harremana bi herri hauen artean, bi eremu hauen artean, eta asko erakusten digula horrek. Kontua da, eraztuna oso politia dela. Duela 2000 urteko urrezko eraztun bat, gaur egun,
edozein dendetan saltzeko modukoa. Eta aurkikuntza asko gustatu zait, baina bereziki gaur Maiteutera ekarri nahi nuen, ze duela egun batzuk irakurtzen aritu nintzen nola Egipton baita ere topatu zituzten pieza batzuk usten dutela neskatoek hilean jartzen zituzela apaingarri bezala. Eta ziren horrela txori moduko batzuk urrezkoak, eta zuk txirikorda egin, eta txirikordaren amaieran urrezko piezatxo hori jartzen omen zutela neskatoak, eta aritu nintzen imaginatzen neskato bat antzinako Egipton, Nilo bazterrean, jolasean, ze gainera ikusten zen urrezko txoritxo horretan alde bat bestea baino higaduraren gatik eta zegoela etzen hain ondo ikusten. Eta orduan pentsatu nuen, klaro, seguro, egontzela neskatila bat, Nilo ertzan jolasean, urduri jartzen zenean, ikutzen zuela, txirikordaren alde bat, eta orduan, hainbeste ukitzeagatik, horregatik dagoela, ez dela hain ondo ikusten alde bat, eta superpolita iruditu zitzaidan, imaginatzea neska hori, eta imaginatzea neska hori etzela gaur egungo neskatuen oso desberdina izango, besteak ez. Divinity total. Zer? Divinity total. Zer da Divinity? Jo, barkatu, moztu zaitut. Telebistako kanal bat, beti horrelako estenak egoten dira. Bai. Ikusten dut bastante. Bai. Barkatu, jarratu goi, mesedez. Bale, ez dute referentzia harrapatu, baina oso ondo, agian entzuleren batek bai. Ziur. Ez, eta ordan, hori, imaginatzen nuela neskato hori bere urrezko hileko apaingarriarekin eta Nilo ertzan jolasean, eta ez zaidala iruditzen hain gaur egungo neskato baten hain desberdina, eta gero imaginatzen dut, Donezarren topatutako eraztun hau zuen emakume edo gizona, ez dakit norena izango zen eraztun hau, eta pentsatzen dut, ez dakit horrelako piezatxoek konektatzen gaituztela iraganarekin, eta hori ekarri nahi nuen zuen gana. Eta bide batez, norbaitek Egiptora eraman nahi banau, nire ametsa delako Egiptora joatea, eta Nilon barrena belaontzi batean ibiltzea, norbaitek eraman nahi balin banau. Mesedez? Urentzule bat duela gutxibilida Nilon barrena? Hori. Begira, mezu hau izan daiteke berarentzat. Berriro joan behar balin baduzu, agian, lagunekin joan nahi duzu, agian konpain deitu. Deitu juriri. Bai. 6-5-4-2-2-1 bat zazpi. Ez. Ja, baina... Irukoa jaurti behar, no? Bueno, baina txatean... Mierda, Pablorenekin nena. Txatean idatzi, bigarrenkafea@gmail.com elbidera idatzi baita ere, nahi duzuna baina nik Egiptora joan nahi dut. Josune Belez de Mendizabal, Fernández de Garaialde, egunon? Egunon. Nilora ez, baina zer? Zer diozu, Inigo? Ez ustean harrapatu zaitugula, baina... Ez, keba, hemen ari nintzen entzuten. Baina nago super kontzentrazio arpeia daukat gaur ere bai, ezta? Bueno, utziko dugu horretan. Bale, ze konkordun jarraitzen dut, ondekan tiroiakin daia bitan jun naiz. Batzuk nola psikosomatizatzen dien, Bai, esango nuke, egin dezakegu pixkatola farsante lana eta guk gomendioak eman Josuneri bere, ez dakit, lepoko edo trapezio edo deltoides edo zer da muskul hori? Oktogonoa, ez dakit, hementxe dagoen bate justo lepoan, ez da, omoplatoa eta eskapula eta hor inguruan. Nik uste mugimendu txarren bat egin nuela, baina horretaz aparte batzutan bakizue, tentsionatuta gaudenean, klak, ez? Sorbaldak gora eramate ditugula, eta ez gaela konturatzen. Bai, klak hori horretarako kontuen arte. Bota, goiuri esan. Boltsa beroa, gero radiosalil, eta gero ibuprofeno. Radiosalil, zer da hori? Salilental. Krema bat. Krema bat. Pablo? Hori da, egin nuena guain dela gutxi egon nintzenean zu bezala, baino, hau ez da irratsaio hau, ez da zientzia irratsaio bat, eta nik ez dut. Gure zientzia kolaboratzaileak baditugu, baina ez daudemen, eta gainera gure zientzia kolaboratzaileak honen inguruan. Nik bai, gomendio bat airera, askotan niri horrelako gauza pasatzen zaizkidanean, erabakitzen dugu geldik egotea,
eta kirola ez egitea, eta nire ustez okerragoa da. Ondo berotu eta kirola egitea, eta ziurrenik hori sortu izan dizuna edo hor mugikortasuna sortuko duen ariketa fisikoa egitea, uste dut, hobea izaten dela. Eta pixkat gorputzari lagundu bere sendatze mekanismoak edo pixkat aktibatzen. Bada modu bat aurrera juteko bezala ze. Ondo itama dizu kentzen dizu, eta gaizki itama dizu ja medikura zoaz. Minimo aurrera pausoak. Aurrera pausoak, bai. Bitxu, nijo nintzen fisiora ostiralean, bueno, aldez aurretik baina ostiralean boloa genuen, funtzioa genuen, eta horrez gaude geldi. Nege barata biok. Eta jatzara konturatzen, hor zaudenean, estenan, eta mugitzen zara pilo bat, eta berotan, ez da nabaritzen, baina gero, Robocop. Cruzaito, ezin nuen. Eta berriro bueltatu nintzen, astelenean, holan matera eta jo. El Cruzaito esan du Josunek? Bai, segin dut Robocop, eta gero etorri zait, bakizu, txiri bueltan, beti, Pablo Zurututek ez dakira zer den El Cruzaito, ez? Bai? Txikian nintzen, baina... Nik badaki zer den, Divinity. A ber, Pablo. Epa. Hemen Pablo eta Josune ari dia elkarre tandem egiten, baino, Pablo, esan barrizut Julenek idatzi digula esateko, Payball Zurutuza irastorzarekin bif batez. Nire aldetik zueten iraunkor egia eztagarrie sinatuta. Nire aldetik ere zerbait berria aurkezten dudan arte. Ara, Sarazurza iritsi da irratira. Nire maite dut azan. Sarazurza? Ez. Ba, iritsi da. Sarazurza hola, bueno, bai, maite dut zara, baina ez, nire maite dut azen, maite dudala, tarteka balin badare, eta askotan bigarren kafearen bisitaren aitzakian balin badare, aspaldiko lagun musikariekin, berriro jotzea, eta hori esan behar nuen Sara hemen etzegoela, baina iritsi da, luzatu ingea. Kaixo, Sara, Sarazurza gitarra hartuta, rockstar moduan, sartu lasaiara, Imanolan daukazu, kaso egiluz nahi bazu, eta hemendik minutu batutara soinu probarekin hasiko gara, baina bai, hori zen ere maite duta, aspaldiko lagunekin eta maite duzun jendearekin musika egitea, eta gero Sararekin joko dudanez, pospozik nago. Orain saiatuko dugu entzuleok tartetxo batean, baina urte asko dira ondaterako da, zaukagu zalantzarik. Josune Belez de Mendizabal, ez dizugu esango nola sendatu zure trapezoidal deltoidexo danakoa. Aizuen, nik jakimina daukat, benetan ez dakizuen nola izena duen homoplatoko hori eskapula izaten da, ez? Eskapula, bai. Bai, alan esan ziaten, bai. Bai, naiz eta lepoan izan hemen, pixkat gorago, nik ustut hori zuk diozun trapezio, bueno, bai, hori dala, bueno, berdin dio, nik esaten diet, hemen eta aradoaz eskuekin. Ez duzu zertan jakin behar nun, baina, bueno, da, justo lepoaren azpian, sorbaldan atzean, hor tentsionatuta, baina, bueno, bai, jungo da, obera. Nik ez dakit, gaina gero jartzen dut, alez beteriko zakutxo hau, sartzen duzuna mikroguinean edo berotan jartzen duzuna eta nik ustut, zedakat, harri jasotzaile itxura, ez? Nik ustut honek tentsionatzen duela gehiago, jartzen dut bizkarrean sorbaldean, eta daukat hor, pixat, jauzi ez dadin, hor txenoa, ez? Bueno, sin más. Mire gauzak, utziko dugu hau, eta esango izuen ere maite duta? Bai, gauzat bakarrik esango izut, ez? Egiten esango izut maite duta esateko, baina arazoi duzu, hori ez erortzeko ari zara tensionatzen trapezioa. Behar duzu, gomatxo bat, sokatxo bat, albornozaren gerriko hori zerbait, seguro Josune Belez de Mendizabalek zetazko albornoza daukala etxean. Nola dakizun. Kendu gerriko hori, eta egin olainapa bat, lotu nola bait, baina, bai, relajatu zai, ari bali mazea, sorbalda tensatzen gora, zako hori zerortzeko, zesango dizut, ezkabiltzagon. Joder, honek ematen dugu saber vivir. Hori referentzia badaukazu, Goiuri, saber vivir, hori oso zarra da, ez da? Bai, badakizu... Goiuri, amazazpigarren mendetik ona bizi izan den emakumea. Ez, badakizu, ezagutzen nuen, ahaztua nuen, baina, klaro, saber vivir aurkezten zuen Manuel Torre Iglesiasek, eta Manuel Torre Iglesias pasaden astean hiltzen, eta ikusi nuen txio bat zela oso maltzurra, baina kriston grazia egin zidan, zela, muere Manuel Torre Iglesias, el presentador de Saber Vivir, eta erantzuna zen, consejos vendo, pero para mí no tengo. Gaiztoak zarete gero. Bai, Josune kontatu zure maite duta, eta segituan murgituko gara bizi-bizi zure gaia. Bizi, bai, ze gaina gaur piskalenago aldegin behar dut, batzuen zorionetarako, baina, bueno, a ber, kontua da,
nire maite dut, babitu, astelenean esan ez nuena, eta pixkat honekin lotura daukana. Zerekin esan dizuet, boloa izan genuela, funtzioan izan genuela garai honen ostiralean, eta antxe partekatu genuen holtza, lehendabiziko saioa izan zen, Gilkitxaro elkarteak edo konpainiak, antzerki konpainiak egindako, nola dira hauek, maleanteak, alperrak tunanteak eta maleanteak. Eta gaizkileak, ez? Hori da. Holan daukate bereiek, pixkat lege horretatik iratorri zena, alperrak, tunanteak eta maleanteak. Gilkitxaro antzerkian nortzu diren, Ane Zabala, Galder Perez, eta beitu, sartu behar izan nahi zeuren web horrian, ze guk Gartxito deitzen diogu, baina nahi nuen esan, zein zen bere izena, Aitor García de Bikuña, bai? Hau da, Lutxo egia ere badago mentartean, eta ez barkatu hori da identitartetan honetan ez, eta hiru lagun horiek ez, Ane Zabala, Aitor García de Bikuña eta Galder Perez, eta bereiekin zuten euren saioa, eta gero, ostera junginen lesboe-bobe, Ane Gebara, Jasongarra eta Irurok. Hor, garai honen, Julia eta Amaiarekin batera, direla zoragarriak, eta gero afaria prestatu ziguten, eta nire maite duta hori da. Gozada bat, hor elkarren artean, bla bla, bli bla bla, gero ohera junginen, han bertan egiten dugu lo eta, begiratu eta sentsazioa zen, gaupasana, gaupasa, oso ondo divertitu zaela, pasatu zula zoragarri, bla bla, jiji, ardo pixkat, pupa, 12 ziren bakarrik. Baina zoragarria izan zela, olako lagunen arteko afaritxo hori funtzioa egin eta gero. Eta gaina prestatu zizkiguten penka batzuk, penka beteak. Juri, saiatu behar dugu, ez esaten berriro. Garai honen irratsaio bat egin behar dugu, ez, egin behar duguna egin. Kobertura eta ez da oso onan, baina... Uste beti arazo berdinarekin gabiltzala. Internetarekin, esan, Bai, badago, mugitzen zara pixkat eta ja ez dago, baina, lekua zoragarria da. Eta hori nire maite duta, hauek lagunak ditugu, baina zoragarria izan zela, mai baten inguruan, pixkat egotea hor berbetan, eta batez ere barre asko egin genuen, eta zeona den barre egitea. Barrutik, hola, nik oso barre txarra daukat, zaiten zuten normalean, egiten dut barrura. Zure maite dut abokatu da, zazpitu dituzu, Ignacio Aldekoaren inguruan hitz egiteko. Bai, bega, labur bilduko izuet, gizon honen ibilbidea, baizea. Ez, bakarrik esatean ator, erakusketa bat abiatu dela, kulturretxean, eta hau bai aipatu dugula beste txiri bueltaren batean. Karo, batzutan izenak, ez? Ignacio Aldekoa, kulturretxea. Eta nor zen Ignacio Aldekoa? Ignacio Aldekoa idazle bat zen, Gasteiztarra 1925 jaio zena, eta 1969an hil zena. Eta bere 100. urte hurrena denez, jaiotzaren 100. urte hurrena denez aurten, bere izena daukan kulturretxean erakusketa bat egin dute. Hau estreinatu zuten, inauguratu zuten astelenean, eta urrira arte ikusteko aukera egongo da. Bai, eta erakusketa 4 ataletan dago banatuta, hau esan bezala, gerra osteko belaunaldiko idazle garrantzitsua izan zen, 50ko belaunaldikoa, eta erakusketa honetan bere biografiaz aparte, hau egiten dute olako hurbilketa biografiko bat, Aldekoaren bizitzaren funtsezko gauza batzuk, gero bere ipuinak ere bai, ezta, aipatzen dituzte. Claro, aurten ere izan da egitarau bat ipuinen inguruan Ignacio Aldekoaren jaiotzaren kontura, eta beitu, ipun hauetan esaten dute, esaten da, eta holan zen, bere narratiba honetan Aldekoak irudikatzen zituela gizarteko maila ezberdinetako pertsonak, eta adibide batzuk ere pasa dituzte olako prentsa oharran, adibidez, zubi baten azpian bizi zen aurri jitu bat, Madrilgo jende aberatsa, porrot egiten zuten toreroak, eta, olako irudiak, ez? Garaiko irudiak egiten zituela, deskribatzen zituela edo bere ipuinetan. Eta, hoietatik, saioa aginako ilustratzaileak egin ditu irudiak. Beraz, hoiek ere ikusgai izango dira erakusketan. Gero, beste gauza bat deskubritu dudana nik oraintxe bertan, hau honen inguruan aritu naizenean, da boxeoak bazuela nolabait ez dakit prestigio edo jendeak zaletasuna zuela Gasteizen boxeoarekin. Eta Aldekoak, Ignacio Aldekoak, Neutral Corner izeneko argazki liburu bat egin omen zuen gai honen inguruan, bera oso zalea omen zen
liburu hau 1972an argitaratutakoa da, eta erakusketa honek ere Neutral Cornerri erreferentzia eginez izango du zati bat edo lekutxo bat honetarako boxeoarako. Errealismoa zen aldekoak lantzen zuen literatura, eta, horren inguruko tartetxoa ere egongo da, bere idazkiak. Eta holan modu laburrean, ze izan ere nik aukerarik ez dut izan, gaur asteazkena da esan bezala, hau inauguratu zen astelenean, eta ez dut aukerarik izan oraindikan ikusteko, baina Inazio Aldekoa istorioen kontalaria holan izena duen erakusketa hau, kulturretxean dago, Florida Parkean, eta urrira arte egongo da, beraz, aukera izango dugu ikusteko. Aukera izango ikusteko, bisitan joateko ere bai, eta bide batez, Josune Belez de Mendizabali ikasito egiteko, baina Josune Belez de Mendizabalek pendiente du gure laborategira etortzea, eta gure elkarrizketatuen eserlekuan eseritzea. Hor, Ouija dagoen tokian, edo hori, horretan? Beste batean. Vale. Ondoan. Ouijaren tokian ezin du inork eseri bestela. Vale. La komeriak. Vale. Jongo naiz, baina, 1000. saioan, ez da? Ez dakite hor... 1000. saioan elkarri ikusiko dugu, baina entrevista bat zorri duzu beste momentu batean lasai eta hemen Tolosako laborategian. Zunetan bakarrik ezagutzen gerala zuzenean? Bideo hauetatik? Bideoz. Goiurirekin ere bai, Goiurirekin ez dugu... Ez, Goiurirekin. A ber, memoria kontua da, ez da nahitan esan dudana. Ez, egia da, Durangoko azokan. Baina, Pablo, elkarra zagutuko dugu orduan. Ez dut hitz egiten lasai, ez que zuzenean are... Ez daukazuen muganekin kontzerturik Gasteizen lehenago? Bituk, aurrekoan, egon ginen azken aldian, asteazken baten hemen, eta justu apiatu zen ituna, asteazken horretan zeuden, usteetan zela Poeta Sen Maio eta komentatu genunean guzti hori, nintzen konturatu, zuzenean, baina arratsalde horretan Gasteizen jotzen genuen. Hala. Txoin, zer dago Gasteizen? Txoin, ni. Barkatu, Julenen itzbingo aterako dut eta esango izut. Ia iztipuai. Pelikanoa! Orain, pixkat izteko ja txiribuelta eta Pablok aipatu duenez poetak maiatzean, esango izuet, ostiralean amaitzen dala ja, maiatza ere amaitzen delako, eta ingo dute sari banaketa, Vital Fundazioan, eta ara, norri biliko den bertan, sari banaketa horretan, ostean ingo duten, edo aurretikan ustu dela, dantzaldi batean, gure Ane Arrugaeta. Hau ere, ezagutzeko aukera izango zuez, 1000. saiora gerturatuko zaigu, berara ipuntalari da, besteak beste, eta kasu honetan, nik hemen daukate, onduan daukate ezkerraldean, ikusten bauzue kamaratik beti ari naizela alde horretara, hortxe daukat nik egutegia, hori da, ostiral honetan, atxaldeko 5 Vital Fundazioan, egingo du Ane Arrugaetak Claudia lagunarekin, holako dueto bat, dantza, testua eta bibolina. Itxura ederra doka, Beraz, poeta maiatzen aipatu ditu Pablok, eta horrekin itxiko dugu gaurko txiribuelta, eta pendiente elkar ikustea, eta aurrez aurre egotea, Pablo? You are divinity, venga. You are divinity. Josune Belez de Mendizabal Fernández de Garaialde 1000. saioretan ikusiko du elkar. Indiokerrek dio izuen, nola lortu dezaker sarrera bat txigida lekurako? 1000. saiorako, noski. Indioker, beharko zenuke zure WhatsAppean dagoeneko gonbidapena. Lehenago espadizu bidaldu inork, ez da gizartan ibili den, 2. kafeko lantalde hau. Josune, muxo ondi bat eta Indioker bera ere ezagutuko duzu 1000. saio horretan txigida lekun. Entzuleok nahi baduzue, idatzi eta eskatu zuen gonbidapena. Aio, aio, aio! Aio! Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
15 minutu eguerdiko amaiketarako, 14 minutu segituan, eta bagoaz aurrera Sarako lezeetara egingo dugu eta segituan bidea. Soinu joleak plazara datoz, oiu ez lagunduta. Aurten ere martxan da Sarako leizeetan egiten den xorta ekimena. Otsailean hasi eta urrira bitartean luzatzen da eta izaera ezberdineko ekitaldiak egiten dira ingurune eder bezain berezi horretan. Larunbat honetan mitogaboa ospatu zuten eta horren aitzakian egitasmoa bera hobeto ezagutzea otu zaigu. Eta horretarako gurekin dugu Argitxu Atxerito Garai, Sarako leizeetako komunikazio digitaleko arduraduna. Argitxu, egunon eta ongi etorri? Egunon zuer, esker. Xorta ekimena, ez dakit nola azalduko zenuken zer den hau? Hori da Sarako lezen antolatzen den ekitaldi programa kulturala. Hori da izena, ekimenaren helburua da euskal kultura eta ondarea ezagutaraztea. Beraz, belaunaldi jasotako ondarea transmitituz, eta aldi berean egungo kulturari lekoa emanez. Nondi dator ideia bera edo, nondik sortzen da egitasmoa sortzen den momentuan, nolabait, zein da bultza edo zein da pixkat detonazio lan hori egiten duena? Hori da Sarako lezei beste bizia eman nahi genuelako. Hori da askotan leku turistiko gisa ikusiak gira, biztarentzat egina edo egokitua, baina askoz gehiago da. Lezeak gure historiaren, kulturaren eta jatorrearen lekuko bizidunak dira. Eta ondare hori babestea eta transmititzea funtsezkoa da, baina horrez gain, Sarako lezak gaur egun ere biziarazi nahi genituen. Denboraz kanpoko leku hortan iraganaren eta orainaren arteko topareku izaitan nahi genuen. Eta horretarako lehen ekitaldia otsailean egin zen, inauterieten inguruan, eta bigarrena apirilean, komiki baten aurkezpena. Goazin inauterietako ekitaldi hartara, zer izan zen antolatu zenuten ura? Bai, hori izan zen, nahi bozu Saran, Erriko Etxearen kultura zerbitzuak, transmisio lan eder bat egin zuen gazteekin, Thierry Truffaut adituak lagundurik, eta hori izan zen Erriko jauterian ohitura zaharrak azaltzeko gazteak. Eta guk Sarako lezeetan dinamika eder honi oihartzuna eman nahi genion, eta hortarako galdetu genion Erriko gazteak, aurrer eta artistai erakusketa bat muntatzea, eta hori aurkeztu genuen Sarako lezeetan argera gelan. Eta apirilean berriz aurreratu dudan bezala Argitxu komiki orkezpena, Kronik zeun via Lembergs edo nolabait esateko alderantzizko bizitza baten kronika, esan genezake, badakizu hemen egualdean frantzesarekin ezkarela oso trebeak, akaso zer horrek esango diazun ondik nora beto. Bai, hori zen, Doni Banero izoneko Le 5e liburu dendarekin partaidetzan egin genuen orkezpen hori, behaz Kronik zeun via Lembergs zen komikiak sagu-sarrei buruz ari da. Humorezko ikuspegi batekin, eta lezetan egita juntegokia zen, sakusarrak hemen bizi baitira. Ekitaldia beraz, ederra izan zen, ez dakite nolako, harrera izan zuen, komiki gintzak eta komiki munduak ere badu, bere publiko berezia, bere publiko propioa, eta ez dakite hori izan zen nolabait hartzaile, edo lortu zenuten pixkat komiki zaletasunetik aratago ere ekimena zabaltzea. Bai, hori zabaldu genuen zen, eta egileak etorri zen aurkezpena egitera, eta aditu batekin etorri zen, behaz komikia aurkeztu eta Sarako lezean, barnean, sakonean, inuntasunan sartu ginen denek, eta adituak erakutsi zeikuten sagu-sarrak bere bizia onduan ziren, eta Olagaz, urgunago joan ginen, ez bakarrik komikia, baina sagu-sarren bizia ere ikusi genuen. Ari gara nola baite, ekimenak poliki-poliki ezagutzen,
bada nolabait argitxu ez dakit, euskal mitologiaren garrantzia edo azpimarratzeko indarra ere, ez da? Egan behar da, euskal mitologia izigarri importanta dela guretzat Sarako lezeetan, eta duela zonbait urte, Jose Miel Barandiaranek Saran erbestalatua egon zen, eta urte hauetan etnologian eta arkeologian lan handia eraman zituen, baita mito eta sinesmenen errikoi hainitz bildu zituen ere. Eta behaz, kobazuloak, Euskal Herriko kobazuloak garantzitsuak dira, eta ala iluntasunaren mundua, teinuak hortan bizi ziren, eta adibidez Sarako lezeetan erraiten zen AH dozezen gorri batek babesten zuela, eta mahumaka ari zela jendeak iziaraziz. Ederra, ekainak 6ean, urrengo itzordua, Diago Garatek Euskal Herriko azken labar artea aurkikuntzei buruzko ezagutzak partekatuko ditu, ez dakit ontarako oraindik tokirik geratzen den, eta pixkat zeren inguruan ariko dene Garate. Badakigu Kantabria ezaguna dela labar artea aberastasunagatik, bai? Hori da, baina gutxi edan zuten da Euskal Herrian ere, badirela, Isturitze edo ekain bezalako leku importantak, eta azken hamarkadeko ikerketek aurkuntza haunitz agerian eman dute, bestak beste Urdazubiko Alkerdin, Saratik urbil den auzoan, eta beraz Diego Garatek historia aurreko artean aditua dena, hortaz hitz egin godu, beraz Euskal Herriko azken labar artea aurkikuntzei buruz. Tira, ekimen gehiago ere badira, lehen xagusarrak aipatu ditugu, badutelako euren pixua, baina bada, nolabait aspalditik datorren nazioarteko xagusarren gaua, 29. edizio hori, uztailaren 25 izango da, baina zer da izango dena? Zer da xagusarraren o xagusarren nazioarteko gau hau? Hori da, urtean zehar, ari gira elkarte bateki, zen elkartea, horrek xagusarrek babesten ditu eta lezean kontatzen ditu, eta beraz haiekin egiten dugu gaualdi hori, beraz xagusarren nazionarteko gaua. Beraz hortan ere aditu batek dena azalduko du, beraz jasotako ideiak, faltsoak, egiazkoak, xagusarren bizimoduak, eta jakin behar dena, zenta Sarako lezen bisitan ikusten dira hainitz xagusar. Basatzen dira gure gainetik eta batzuk beldurtzen dira, besteak burusak dira, eta hori aditu batek dena esplikatuko du. Eta hori ilumtzean, joanen gira Sarako lezearen atarira, zenta hori hainitz ikusten dira, zenta egizara joiten dira. Momentu hortan, jazara, ikustera joanen gira ere. Ederra beraz, iraiak 5 beste ekitaldi bat, urrian amaitu, askotariko ekintza eta ekintza oso ezberdinak, zergatik giro hauek nolabait xorta ekimena osatzeko, argitxu? Osion egan bezala, xorta gure ondarea baloratu nahi du, beraz gure ondarea osoa beratxa da, eta horregatik gai eta ekitaldi mota hainitz proposatzen ditugu, bere alderdi guztiak erakusteko eta egitarrai ere interesa pizteko. Aizu, Sarako leizeak ezagutzen ez dituztenei, nola aurkeztuko zenizkike, alegia, nola erakarri jendea bertaratzeko? Sarako lezeak ipar Euskal Herrian dira, beraz mugatik urbil, Sareta lujalde ekipian, ez dakit ezagutzen duzuenez, Sareta da lau herri batzen dituen lujaldea, beraz Urdazubi, Zugarramurdin Nafarroan, eta Sara eta Ainoa Lapurdin, beraz lujaldea deia oso polita da, ez bain badituzu lezeak maite ere, lujaldea biziki polita da, eta lujalde tipi horretan, dira deia, 3 kobazulo bisitatzen aldirenak, Urdazubikoak, Zugarramurdikoak eta Sarakoak. 3 desberdinak, oso. Beraz, Sarako lezeetan, gusten dena da sarrera handi eta zabal bat, eta zuaitzetin inguratua, beraz, leku goxoa da ere hemen etortzeko. Eta bisita gidatu bat proposatzen dugu, non ikusten dugun leze atipiko bat dela, zenta erraiten dugu leze lehorra dela hemen. Ez dira hainitz konfesiorik, estalagmitak, ez dira hainitz ikusten, baina ikusten da urjaren lana. Galeriak zizelkatuak eta itxas fosirak ere, duela 2 milioiko urteko itxas fosirak agertzen dira.
eta horrez gain, ala bisita egitatuak aipatzen ditu gai desberdinak, geologia, sagusarrak, natura, historia hoja, eta ikuspegi etnologiko bat hartzen du ere, gure hizkuntza eta jatorriak aipatzen ditu, eta hori da Josemiel jendearen omanaldi bat ere. Aizu, ekitaldi hauetaz guztitaz ari gara, baina inguruneak ere aipatzen ari zaren Sarako leizen aberastasun horrek guztiak ere, nolabait ekitaldi hauek egiten ditu oso berezi, ez? Testu ingurua bera bada ezin aproposagoa eta egiten duzuela beti dago, ez? Inguruaren magia hori hor. Hori da, zenta dudarik gabe giro berezi bat sortzen da hortan. Eta ez dakit, harima bat bezala senditzen da, denak egiten dute hori lizaren barnean sartzen zirelaik, harima bat senditzen da. Aintzinekoek edo aintzinekoen harima edo ez dakit edo historiarena edo eta ekitaldiak barnean egiten ditugularik esperientzia oso intimista bilakatzen da, beti. Aizu, aipatu dugu dagoeneko kopuruak mugatuak direla, hainbat ekimenetan dagoeneko kopuruak agortu direla, baina aipatu ditugu oraindik gertatzeko dauden beste hainbat ekitaldi ere, sarrerak hartu behar dira, joatea librea da, nolakoa da, nolabait parte hartu nahi duenak edo izen eman nahi duenak egin behar duen bideo hori? Bai, beti reserbatu edo izena eman behar da. Hori kopurua mugatua baita leku natural batean baikira, ez dugu hainbeste jende etorrarazten al. Beraz, formatu nahiko intimistak proposatzen ditugu eta bakoitzak ere kalitatezko esperientzia bizi dezan. Eta reserbak normalean ekitaldia baino 2 aste lehenago idekitzen dira. Eta xehetasun guztiak gure webgunean dituzue. Baita Facebook eta Instagramen orrialdeetan. Webgunea esango diegu entzulei, Argitxu? Bai, hori da sarakolezeak.eus. Ados, sarakolezeak.eusen sartzen bazarete, antxe topatuko duzue, ongi etorri Sarako lezeetara, eta sartu lurraren erraietatik bertaraino, antolatutako ekimen sorta da aipatzen ari garen, eta zuekin elkarbanatzen ari garen, xorta ekimen sorta hau, gurekin izan dugu Argitxu Atxerito Garai, Sarako Leizetako komunikazio digitaleko arduraduna. Plazar bat izan da, Argitxu, uste dute azaldu ditugula, dazkeztuan hor begibizan dituzuen hainbat eta hainbat itzordu, baina zuk esan da bezala, onena jendeak sarakolezeak.eus webgunean sartu, eta informazio guztia topatu, eta izen ematea izango dela. Mila esker Argitxu, eta jarraituko dugu harremanetan. Mila esker zuri. Agur. Izango da mendekua, eskuz eskua ematen da autoritatea. Teoria izaten da hausnarketaren kausa, baina utzi dezagun liburuetan hautsa. Gure hotzetatik ez bada ez da hasiko inoiz iraultza. Gure sorkuntzetatik ez bada ez da hasiko inoiz iraultza. Gure gorputzetatik ez bada ez da hasiko inoiz iraultza. Gure gorputzetatik ez bada ez da hasiko inoiz iraultza. Gure gorputzetatik ez bada ez da hasiko inoiz iraultza. Gure gorputzetatik ez bada ez da hasiko inoiz iraultza. Goizeko 11ak bueltan ditugu entzuleok bigarren kafean zarete, eta bagoaz Bilboko estudioetara azken ordukoaren bila, Antxe Itxaso Leon lankidea dugu, eta Itxaso, egunon?
Kaixo egunon Inigo eta egunon entzulei. Kontatu behar dugu desazkunde turistikoaren aldeko bizilagunekin plataformak manifestazioa deitu duela heldu den ekainaren 15erako Donostian, bertan bizi nahi dugu Donostiaren turistifikazioa gelditu lelopean. Eguerdiko 12etan aterako da Kontxako erlojuetatik eta hiriaren erdialdeko eta partezarreko kaleak zeharkatuko ditu. Ohar batean azaldu duenez Europa hegoaldean turistifikazioaren aurrean dagoen sareak egindako deialdiari erantzuten dio Donostiako manifestazioak, izan ere hainbat hiri eta lurraldetan turistifikazioaren aurka eta desazkunde turistikoaren alde mobilizazioak eta aldarrikapen ekintza desberdinak egingo dira egun berean. Bizilagunekin plataformak dei egin die Donostiarrei eta hiriko elkarte zein mugimenduei deialdiarekin bat egin dezaten eta hala Donostiarren bizitzak eta bizibaldintzak arriskuan jartzen dituen turistifikazioaren kontra hala esan dute eta herritarren beharrak erdigunean izango dituen hiri eredu bizigarriaren alde aktibatzera eta ahotsa altxatzera gonbidatu ditu. Bizilagunekin plataforma 2018an jaio zen hainbat Donostiarren ekimenez eta gaur egungo turismo ereduak eragiten dituen ondorioekin kezkatuta etxe bizitzen arazoa bereziki eta Donostiarrak erdigunean jarriz hiriari buruzko eztabaida zintzo bat eragitea dute xede. Urte hauetan guztietan hainbat mobilizazio burutu dituzte bestelako hiri eredu bat aldarrikatzeko eta esan bezala ekainaren 15erako deitu dute urrengoa. Aipatuko dugu ere lehentxeago aipagai izan dugun kontu bat, munduko meteorologia erakundeak igorritako azken datuen arabera oso litekena dela lurreko batazbesteko temperatura 1,5 gradutik gora igotzea eta era berean ohartarazi du 80% aukera dagoela datozen 5 urteetako bat inoizko beroena izateko. Hain zuzen zentzu horretan gogoraraziko dugu 30 gradutik gorako temperatura udatiarrak espero direla biharko gurean eta informazio praktiko hori nolabait osatzeko errepidetara begiratu. Eta esan dezakegu bide lanak direla eta A8 errepidean, Abanto Zierbena aldean eta Irungo noranzkoan 132. irteera itxita dagoela, adi beraz inguru horretan, beste berririk ez trafikoari dagokionez eta ordu bete barru ekarriko dugu informazio berria. Eskerrik asko Itxaso Leon, bagoaz gu ere aurrera, Gartxotun zain Letonaren doinuetatik haratago entzuten utziko zaituztegu Sarazurzarekin soinu frogetan murgiltzen garen bitartean. Ongi etorri entzule doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara. Badakizue astero hemen biltzen garela doinu berri batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Aste honetako lehen gomendioa bi artista erraldoik elkarlanean sortu duten kantu bat izango da. Albert Pla eta Casey O raperoak egindako Todo me va bien kantua ekarri nahi izan dizuet. Nahiko ezaguna egin zen sarean duela aste batzuk, okeraz banago, akaso ni berandu iritsi naiz, baina zer esan bi artista hauen inguruan aski ezagunak dira, bakoitza bere arloan, eta kasu honetan nik uste esan nahi oso sakona duen kantu bat sortzeko elkartu direla biak. Gainera, bakoitza bere estilotik gertu, baina elkarlanean egindako kantu honetan izugarri, ez dakit, dizdira pertsonala dute, baina biak elkarlanean eginda oso kantu berezia sortzeko gaitasuna ere bai. Esan nahi dudana, beraien muturreko bi estiloiek ezin hobe elkartzen direla kantu honetan. Kantu sakona da, letrak adi-adi entzuteko modukoa, eta nik uste Albert Pla zaleak gustoko izango dutela, eta baita Casey Oren zaleak ere. Beraz, hemen duzue, Albert Pla eta Caseyok elkarlanean egindako Todo me va bien kantu puska. Podría rimar con más arte, volar hasta Marte o a ninguna parte, ser más amable con mis amistades, incluso yo creo que podrías amarme. Podría tener todo lo que uno quiere, lo que no se tiene, ser invencible, no ser un desastre, dejar de querer, de pegarme un disparo en la sien. Podría respetar hasta mis ideales, no ser moldeable, ser más persistente, no estar tan ausente, controlar mi mente, quererme, respetarme. También podría ser recargable, no arreglarme a golpes, mucho más decente, menos decadente, más inteligente, hacer
desertar el andén cuando coges un tren. Pero todo me va bien, todo me va bien, todo me va bien, todo me va bien. Querría ser anónimo, un pájaro invisible. No querría darme el puto asco que me doy. Querría perdonarme por ser un ser horrible. Podría ser más justo, en ello estoy. Podría ser más fuerte y más valiente. Echarme el mundo a las espaldas como Atlas. Quiero acabar las cosas que tengo pendientes y otras pendientes de empezarlas. Querría haber dejado de crecer. Querría estar limpio, sobrio, sano. Querría detener el mundo, nunca envejecer. Y que Aliyah nunca me soltara la mano. Querría que nunca le pasara nada malo. Podría matar al que le hiciera algo malo. Podría esconderle el cuerpo a la policía. Lo haría, en ácido yo lo disolvería. Querría agradecerte y agradecer la suerte de tenerte. Y tenerle menos miedo a la muerte. Y tener yo la respuesta a interrogantes gigantes que hay en mí. Pero todo me va bien. Todo me va bien, todo me va bien, todo me va bien. No quiero temer mis errores y ser más paciente y abierto de mente. Ser juez y parte de mis decisiones por una vez. Si se puede quisiera tener buena suerte y siempre de frente. Soy una manita faloide luchando contra mi serpiente dentro de mi mente. Constantemente repite esta frase valiente. Sigue adelante, no puedes cambiarte o ser más ocurrente gramaticalmente o tener grandes dotes como vidente. Lo veo claramente, quisiera poder disfrutar el presente sabiendo que lo que se viene no será terrible. Qué horrible en resumen, que yo quisiera ser diferente. Pero todo me va bien, todo me va bien, todo me va bien, todo me va bien, todo me va bien. Querría ser mejor amigo, o por lo menos ser el mejor amigo de alguien. No ser tan raro, ni tan rayado, ni tan callado, ni estar cansado de buscar respuestas en el aire. Podría ser más simple, creer en la versión oficial, tener más fe en la ciencia y no pensar que aquí solo se avanza en lo militar y en el control de las conciencias. Podría ser un poco menos mal pensado y no entender las noticias al revés, siempre buscando un sentido enrevesado. Querría ver el mundo tal y como es, querría ser más tonto todavía, tener menos prontos, sentir mejoría. Querría saber que avanzo, que estoy mejor que ayer. Quiero que me mires a los ojos y me digas que todo va a ir bien, todo va a ir bien, todo va a ir bien, todo va a ir bien. Y es que todo me va bien. Hay quien pudiera llegar mucho más lejos, parecer más cercano, casi humano, saber decir sí, yo te quiero también. ¿A dónde iré? Quien siembra tempestades se convierte en un pez. ¡Qué estupidez! Todo me va bien, todo me va bien, todo me va bien, todo me va bien. Hortxe entzun dugu Albert Pla eta Keixiok elkarlanean egindako kantu puska. Bigarren gomendio gisa, beste elkarlan bat, ekarri nahi izan dizuet. Kasu honetan, Silvia Pérez Cruz eta Salvador Sobralek elkarlanean kantaturiko Este Presente kantua. Emozionantea benetan, kantu hau, barru-barruraino iritsi zaiduela gutxi kaleratu da, eta ona ekarri nahi nuen, bagaurko gomendioen tonu lasai eta hausnarkorrari beste ekarpen txiki bat egiteko. Beraz, hementxe duzue Silvia Pérez Cruz eta Salvador Sobralek elkarrekin sorturiko Este Presente kantua. Hay tantas cosas que sé que mis ojos no verán, y mientras el fuego crepita me dejo imaginar. Ay, si pudiera vivir más y los minutos alargar. Después hay quien dice que el tiempo no existe y no es real.
que se ordena y repite, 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 la historia es circular. Que pasado y futuro nunca están, y el presente es quien canta libertad. Cosas que sé que me quedan por vivir. Hay tantas cosas que sé, tantas dudas y abrazos que quisiera compartir. Ser receptor del alma más tierna mirada y un latidito que se quedó varado por París. Se me escapa la vida, se borran mis historias por tantas cosas que me quedan por ver. Se acaba la partida, lloraré mi victoria por tantas cosas que me quedan por ver, por tantas cosas que me quedan por ver. quisiera ser un día lleno de luz donde el sol no se esconda. Ser noche enterita, enterita en la luna redonda. Ser estrella, ser cielo, ser ella. 24 horas una velita y tus besos que me correspondan. Se me escapa la vida, se borran mis historias por tantas cosas que me quedan por ver. Se acaba la partida, lloraré mi victoria por tantas cosas que me quedan por ver, por tantas cosas que me quedan por ver. Pido que desde arriba dé alguna tregua y guarden las memorias y las gracias del presente que me quisiera tanto tener el tiempo de quererte tanto, ser parte de tu sonrisa y abrazarte llanto. Acompañarte hasta el último del presente que me da, el presente que me da, el presente que me da, el presente que me da.
Hortzentzun dugu Silvia eta Salvadorrek elkarlanen egindako Este Presente kantua. Hirugarren gomendio gisa Martin de Marte talde zarauztarraren Ameiukas kantua ekarri nahi izan dizuet. Aldakak mugitzeko moduko musika egiten dute Martin de Martetarrek. Urte batzuk daramatzate ala gainera eta izugarri maite dudan talde bada. Gauzak egiteko modu berezia dute, entzun eta berehala barrena animatzen dizun moduko musika dau eta ezagutzen ez dituenentzat, gaurkoan ona ekarri nahi nituen. Disko berria dute kalean eta hemendik nire gomendioa nahiko ondo izeneko bilduma puska honi aukera bat emateko eta gaurkoan nik lagin txiki bat ekarri nahi izan dizuet. Hauxe da Ameiukas Martin de Martek egindako kantu puska. Alegría, mantequilla las tostadas, rico, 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 mermelada en las tostadas. Ven, te caliento los pies. ¿Cómo te vas? Soy una abeja por la miel. Alegría, me cojones con pelucas. Rico, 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 me chochitos con pelucas. Ven, bailemos de una vez. ¿Cómo te vas? Enséñame a mover los pies. Hortzentzun dugu Martin de Marteren Ameiukas kantu puska. Aste honetako azken gomendio gisa Tom Mischen Red Moon ekarri nahi izan dizuet. Bizitzan sorpresak izaten dira eta hala agertu da Tom Misch nere bizitzan. Abesti puska hau duela pare bat aste entzunuen eta izugarri gustatu zitzaidan, batez ere barnean sortu zidan lasaitasunagatik. Beraz, gaurkoan azken gomendio gisa Tom Mischen Red Moon entzungo dugu. Eta gu entzule hurrengo astean izango gara elkarrekin. Beraz, bitartean, zaindu eta ondo segi. Aio!
just like the sky. Yes, I'm lost, will you shine tonight? I know that I need her. Can you change her heart? Can you change her mind? Can you move for me like you move the tide? Can you change the stars? Can you make it right? I know that I need her. Black sky, I'll wait for you to rise. Red moon and a falling star. Can you show me how? Show me how to touch her heart. Change her heart? Can you change her mind? Can you move a dream like you move the tide? Can you move for me like you move the tide? I know that I need her. I know that I need Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Zer da gabezia, lau paret estuen artean. Gure aurpegiak beste batzutan bilakatzean. Ezin dut ahaztu. Zer da gabezia lau pareta ez duen artean? Eta zein dira lau pareta horiek etengabe altxatzen dituztenak? Nik etengabe alde egin eta jarraian beti dira bueltan. Lau pareta, emozio bat. Baina hauetako batek badu leio bat. Eta behintzat ikusten da iria, ikusten dira umeak, eta iluntasuna. Alaitasun printzak eta baita ere kontrakoak. Baina haizea sartzen da, eta hori beti da atsegina. Haizea eta kantu hon bat, dena lasaitzeko. Eta bota ezin badira, behintzat lau pareta hauek lausotzeko. Hemendik atera eta bi musu emateko. Ezer ez geratuko balitz bezala. Paretak itzuliko ez balira bezala. Jakingo ez banu bezala, bi musu. Eguneroko miraria. Ez aldugu zerua aukitzeko garaia. Eta modioa, bizi osoaren erdian. Gaur, bigarren kafeko elkarrezketa akustikoetan, Sara Azurza. Begietatik ikusi ditu begietatik ikusi ditu eskerrak amari egia esateko beldurtu naiz jada zure begirada
nola azuko naizen zure irribarraz horrez baldin bada. Egun hon, Sara, zemuz? Egun hon, osando. Zemuz, urduri zaude, ostiro nirako? Ez, gogotxu, ez dakit. Gogoa daukat ja disko ateatzeko eta zuek entzun dezazuen. Ezagutuko duzu, baina, bueno, Sara Zurza bereziki soul doinuetan entzun izan dugun bakarlari donostiarra da. 2018an atera zuen lehen EPA, Theorin izenekoa. Ordutik, pare bat kantu atera izan ditu, ez oildu, edo besterako singelak atera ditu. Eta ondoren 2023an argitaratu zuen bere lehen lan luzea. Hemen berriro izenekoa, gaur egun. Ostiral honetan, maiatzaren 30an markatu, kaleratuko duen Hiri ilunen umeak disko aurkezten ari da, eta horregatik etorri da gaur gurera. Zemuzko izan da disko honen eraikitze prozesua? Egia esan, gaur arte disfrutatu dudan prozesurik oberena izan da, ez? 2 urtez lantzen jun naizen diskoa izan da, pixkanaka, hasieran etzan disko bat izan behar ere, baina disfrutatzen ari nintzen einean, erabaki nuen disko atatzea. Egia esan pozik nago eta espero dut baztu ere gustatzea edo postasun hori o disfrute hori notatzea. Egia da, jartzen zera behiatzen, diskoen inguruko informazioa, eta badaude bare bat elkarrezketa, Sarak aipatzen duena, ez? Urrengo urteko epean, ez? Epe txiki horretan izango dena, eta azkenean zorionez, disko bilakatu da hori. Sarak aipatu den bezala, 2023an atera zuen bere aurreko lana, hemen berriro izenekoa, eta hemen izan zen ere, bigarren kafean, horren inguruan hitz egiten. Eta, bertan, egun hortan, disko kaleratu berri bat zenuen, eta orain bat kaleratzeko. Zer aldatu da? Zer gertatzen da, garai hortatik? Gauza asko, ni aldatu naiz. Aldatu da, ni nire goera, nire, ezakit, musika entzuteko modua, egiteko modua ere bai, ezakit, gauza asko aldatu dira, baina era berean, ez da txarrerako izan. Orduan, lehen esan dezun bezala, bigarrenak ez dira beti txarrenak, ez? Bigarrena oberako izan dadin. Hiri ilunen umeak diskoa kaleratuko duzu estilo honetan, zergatik izen hau? Hiri ilunen umeak da lehenengo singleari jarri nion izena eta pixka bat hortikan jaio zen proiektua, ez? Hiri ilunen umeak 3 hitz dauzka eta pixkat igual azken urteetan definitu nauten hitzak dira, ez? Hiri bateko neska naiz, Donostian jaioa, hiri askotan bizi izan naiz eta azkenan horiek igual moldatu naute era batera edo bestera, ez, hiriek. Iluntasuna, hiriak ilunak direlako batzutan, eta bizitzako urte batzuk ilunak izan daitezke, batez ere heldutze prozesu honetan, gaztea izanik heldutze prozesu honetan badaude bide asko ez dakizunak nondi jun, edo iluntasuna aurkitzen dezuna bidan, eta bide horretan, iluntasun horretan, zure umea izatea gogoratzen saiatu nintzen baita ere, ez? Azkenan heldutze prozesu honetan nun gelditu da gure umea. Edo nizan naizen umea, edo zu, edo zein ta hortik dator pixka bat, ez dakit. Diskoaren zati batzuk entzun ditugu, Sara, zati bat, dagoeneko 3 kantu nolabait entzungai izan direlako, ostiralean entzungo dugu diskosoa, dagoeneko entzuleoku badugu eskuartean, beraz, ostirala baino lehenagore entzungo dugu, uste dut. Baina, aipatu duzu hiri hoien iluntasuna, ezingo bazenu esan bietatik duela, ez du balioeki distantziak, disko honek du gehiago ilunetik edo argitik? Nik uste ilunetik izan dezakela gehiago, baino argirantz. Badaude pare bat abesti, igual lasaiagoa direna, ilunagoak ematen dutena, baina azkenan argirantz doazen abestiak dira, eta baina bai dauka iluntasunetik jaiotako dauzka abesti horiek, ez? Iluntasunera doazen melodiak edo ilunak izan daitezke, baina argitasunerantz doazenak. Komentatu duzu, eta nik ere banuen bigarren zatirako prest, horrelako galdera bat, ez bakarrik kantuetan, nabari da badaudela kantu monta ezberdinak, baizik eta... Nik ere galdera hori pensatu. Nik ere bigarren zatirako kortuta, kasetaritz. Galdera hona egin dugu, baina nik egina nuen galdera hori. Nik hobea egin behar nuen. Ez, galdetu nahi nuen, jarraitzagatik horrekin, ez? Ez bakarrik abestietan, baizik eta bideoklipetan ere, Sarak ero aipatuko dugu ere, baina Sarak oso
bideoklip landuak egiten ditu beti, eta oraingoan ere horrela izan da. Eta orain CD formato ikusita ere, badago kontrasterako joera bat, demora guztian, ilunen eta argien ingo arira. Bai, azkenean nahita egindako zerbait izan da, ez? Lehen esan bezala, igual, eldutze prozesu horretan, emakume gazte bat izanik, badaude dualidade baten jolasten dezu beti, ez? Heldua izan barzea, baina gero gaztea edo umea ere izan nahi dezu, eta dualidade horretan sortzen diren argitasunak eta iluntasunak kontrastatzen saiatu izan naiz, eta hor irudian ere ikusten da, txuri beltzean egindako disko bat da, horrek esan nahi du, dualidade hori errespetatzen dugula, eta bideoklipetan ere bai txuri beltzean bat egina daukat, eta iluntasun hori ere ikusten da, edo joko hori, ez? Joko hori ikusten da. 2023an atera zenuen Hiri Ilunen umeak izeneko kanta, eta ordutik argitaratu dituzu ja beste single batzuk, esango nuke Heriotzean, bai. Begietatik, eta Bi musu argitaratu duzula azkenekoa. Nabaria de estilo berrikuntza bat, badagoela betikoa, baina badagoela zerbait gehiago ere. Bai. Gitsi da hori. Bai, nik uste nire kutsua zaintzen o errespetatzen saiatu naizela, baina azkenan zintzoa izan behar naiz nire buruarekin ere bai, eta azken urteetan egia da beste estilo batzutan edo murgildu naizela, azkenan nik entzun ditudan estilo desberdinak direlako, igual ez da soul klasikora antzematen edo pixka hortik atatzen den indie soul deitzen diote gaur egunez. Eta saiatu izan naiz, nire musika, nik estilo hori entzuten unean, nire musika ere bai horrea bideratzen, baina zerbait naturala izan da, ez da zerbait ere nik forzatu detena. Bai da. Bai, eskerrik asko. Bizitza jaten da, eta gu hemen gaude, itxaroten. Eskuartean daukagu, entzuleak ere laizter eskuragarri izango duen disko bat, Hiri Ilunen umeak, Sara Zurzaren lan berria. Eta esango nuke lan honek prozesu luzea izan duela eta buelta asko mandizkizula. Lan hau modu askotakoa izan dela azken hilabeteotan, eta bir formulatzen, bir sortzen, ez dakit, eta buruko minak ematen ere ibili dela, nolabait topatu arte, hemendik, hau da, ez? Ez da hasiratikola garbi izan duzun kontzeptu bat. Ez, gainera, Pablo lehen esan duen bezala, hasieran EP bat izateko intentzioa zen, 2024an atea behar nuena, baina, ikusi nuen baita ere, nire prozesua zeintzen eta nire denborak errespetatzen saiatu izan naiz, eta ideia hori juntzan moldatzen pixkanaka, 2 urte pasa dira geroztik, eta buruko mina batzutan bai, baina gozatu dut, ez? Eta pozik nago emaitzarekin, orduan, buruko min onak eman dizkit ere bai. Bizitza jaten da, eta gu hemen gaude. Lehenengo kantua eskatu aurretik eta diskoaren inguruan ari garen honetan, Jon Agirre Zabalagarekin egin duzu lan, El Tigre Studiosen, lehenagotik ere elkar ezagutzen zenuten. Nahiko bide garbia izan dela, ez? Hor gauzak behintzat hor nahiko argi zenituela, Sara. Bai, duela asko 2022an ezagutu ginen elkar, eta nik esan nion proiektuan deukala buruan, eta nire ezakit diskoa nola izatea nahi nuen esplikatu nion, eta nire referenteak zeintzu ziren, ze musika entzuten ari nintzen, ze abesti neuzkan, eta argi neukan, adibidez, Hiri Ilunen umeak abestiarekin hasi ginen, probatu genuen, zemuz zen gure harremana, eta ekoizteko harreman hori, eta ulertu zian lehenengo momentuan. Sanion bida abesti hau net hola izatea, bakitzak bere... Azaltzeko hizkuntza dauka, bai? Nahiko espazio lausoak izaten dira, ez nahi dut? Beste abestiekin konparatuta ere bai, esaten gustatzen zait rollo hau, zakize,
Bueno, total, oso ondo ulertu binela eta ulertu nindun lehenengo momentutik, eta igual egia da, gaur egun arte ez nuela horrela norbaitekin lan egin ez da ere ez, 2 urteko tartea hartuz eta horre ere bai 2 urte hauetan, estilo aldetik ere ni aldatu, naiz gutxinaka, esan ez dia, besti guztiak berdinak, naiz eta bai izan antza ez. Eta, bueno, asko pozten hauen harreman bat da egia esan, eta bueno, eskerrik asko Jon. Izu, diskoan nabaritu duzuzuk denboran zehar aldatzen joan diren sara hoiek, ez da inbeste denbora pasa, baina pixka bat, bai, eman du denbora zuk antzemateko sara ezberdinak? Bai, guztiz. Igual, diskoa idazten hasi nintzena 2023an, ezakit, 3an igual. Beste momentu baten nengon. Igual iluntasunean sartuta pixka batez, nire burarekiko, baz nula ulertzen, gauza asko bizitzan, nire existentziaren inguruan, ez? Pixkanaka, hori lantzen juteaz gain, jutearren, adibidez, bi musu da azkenen idatzieten azkeneko abestia, eta ez du zerikusirik eriotzean abestiarekin, ez? Bai, lanketa hori pertsona bezala ere notatzen da. Terapia asko eta hori ere bai. Hemendik musu bat terapeutei. Lehen kantu bat eskatuko diogu Sara Zurzari, eta nik eskatzen didan bezala marroiare onartzen ari naiz. Bai? Bai? Sorpresa! Esan du gaur piano joako nuela, enekiena zen, baten faltan 2 kantutan jo behar nuela pianoa, hori... Baina ingo dugu. Baik zer dena Karmen jogo, zuk egiten dizkiezulako horrelako entzerronak gure gonbidatoi batzuetan. Beraz, unibertsua konspiratzen ari da orentxen ere aurka. Ze ondo. Honek zorrak itatzen baditu, zora garri zen izango da. Joko dugun lehenengo kantua, Sara? Begietan izango da. Ados, mikrofonak irikita goiurizuko etorri behar duzu. Mikorra joan behar dut. Edo, Pablo, zu etorriko zara? Venga, jarriko dugu jingela. Eta Sara joango da gure entrevista akustikora, han prestatzen joango da, eta ni altxako naiz pianora geroago. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, Sara Zurza eta gonbidatu berezi bat. Begietatik ikusi ditut odola eta burdin. Begietatik ikusi ditut eskerrak gauari egia esateko beldurtu naizia da zure irribarrak antzarik ez daukat ta ezakit nola ahaztuko naizen zure irribarraz horrez baldin bada begietatik ikusi ditut odola eta burdin begietatik ikusi ditut eskerrak gauari esateko berandu da jada bihotzen arteko lotura eman da batek daki nola
ohartuko naizen, maitasuna edo mina baldin bada. Begietatik ikusi ditut nola eta burdin. Begietatik ikusi ditut eskerrak gauari. Opo, bikote. Ze bolilla, itzuli daitezera elkarrizketa setera. Bueno, itzuli dadila Sara elkarrizketa setera, Inogori ez dizkigu galderak egingo, baina bueltatu dadila bera, bere maira, ze oraindik Pablok galdera batzuk egin behar ditu, Inogok lapurtu ez dizkionak, noski. Nik galderati marut zertan hasi aurretik, eta da, Sara, olazan edo zerbait asmatu indet? Ez, olazan. Bukaran begiratu jazu hola raro, desait, igual. Ez eznekin bi buelta eman, igotzen nintzenean. Begietan. Ez nekin, eta ardun, behiratu zaitut, baina esan, jazta. Beste gauza daukagu, pianoa dagoela pixat paletera begira, orduan, begizko komunikazio hori ere ez dara erresa baino. Eta goizero zuzenean egiten dugula irratsaio hau, eta horrelako gauza gertatzen direla. Eta polita dira, osondo. Bai. Tira, bikote. Bai. Begietan abeste jo duzu, oso ondo gainera. Zer ningun hori ditu begietenek? Begietan hitz egiten du gauean gertatu daitezken topaketa efimero ez. Epa. Begietatik... Berriro? A ber, momentuan atea zaitu. Norbaitek retenitu duzu ez? Gauean gertatu daitezken topaketa efimeroetatik, oso polita izan da. Oso ondo, Pablo. Bale, oso guai. Bai, batzutamak izu norbaiti begiratzen diozunan begitara eta sentitzen dezula, ulertzen dezula, edo ezakit, badagola bere zati bat ezagutzen dezuna. Hori pixkat gauean edo gertatzen denean, edo egunez, ezakit. Baina begietatik sartzen diren topaketa horietaz. Ez begietatik fisikoaren gatik, baizik eta begiradetatik. Ados. Superita. Ederra da. Eta, galdetu nahi nizun ere abestien sorkuntzaz ari gara momentan, eta gainera gona izatea ipatzen, ez? Bigarren bueltan, hirugarren bueltan azkenan musikariak beti gabiltzarrela, eta ea, estilo berrikuntza bat, ez dakit estilo berrikuntza ditu, baina, sartzen duzunean faktore bat gehiago, ez? Zai ez da emeraz, gainera blusa bezalako, soula barkatu bezalako estilo nahiko markatua da, eta zuk esan zenun ez, ez da soul klasikoa, baina baduka berrikuntza bat. Nola izan da sorkuntza prozesua musikalki? Musikalki, interesgarria. Giasan, nik abestiak etxean gitarrarekin sortzen ditut, eta askotan bakarri nagonean, eta baina badakizu zuk abesti bat egiten dezunean eta daukazunean buruan, imaginatzen dezunean nola den. Entzuten dezunean, baina ez dakizu hori nola eraman errealitatera. Eta bai ikusten dituen bateria elektronikoak edo elementu elektronikoagoak, baina ala ere, nik uste dut soul edo nire betiko kutsu hori zaintzen duena dela ahotsarekin egiten ditudan giroak edo marrazkiak hori errespetatzen saiatzen naiz. Baina bai eraman detela pixka bat sorkuntza prozesuan beste guztiak bai elektronika puntu batera eramaten saiatu naiz. Baina, hori jonekin batera edo estudioan, eta barzen nik hori nik etxean gitarrarekin egite ditut abestiak, eta gero estudiora eraman. Nik pixkate giroitik kanpo, besoan daukazun tatuaje horretan dagoena Bermud bada, Cosmopolitan bada, Bloody Mary bat da. Ez asmatu. Ez da, bale. Daikiri bada? Ez. Jope? Ze falta zaite. Dena esan dezu, hori izan ezik. Cosmopolitan esan dezu, bai ez? Bai, Bloody Mary esan dut, Daikiri esan dut, Mojito esan dut,
bermuta esan dut, aperol bat ez da kopa horretan zerbitzen. Sex on the beach? Zukaina asko bidaiatu dezu. Maia zu pista bat zara. Zoro esan barzu, zukaina asko edaten dezu. México. Margarita bada! Margarita bada, sondo. Galdera batekin lotu nahi nuen, enuen espero hainbeste kostako zitzaidanik asmatzea, uste nuen azkarrago. Margarita hitza abesti batean sartzea inoiz planteatu duzu? Ez, egia esan baino. Bueno, oraintxe planteatzen dut. Etorkizunerako. Ez horrako erronkak batzutan ematen dute. Gertu izan zaite, ez? Itz polita da. Margarita. Gaina, zentzu ezberdinak hartu ditzakena, oron jendeak pentsa dezake loretaz ari zarela, eta zu badakizu ari zarela terraza batean hartutako margarita batean, eta ez dakit? Erabiliko dut. Saiatuko naiz. Saiatu, hori da, saiatu. Zen bat izan daiteke pertsona baten izena. Hori da. Margarita. Listo, hau zan ere gidoietik ateratzeko bidea, eta izulera. Vale, egin dezaket. Zentzua diskoarekin ere bai barkatu. Bueno, kontatu. Bueno, zentzua, hau tatuatu nun duela 2 urte, pixka bat muebleak nire gurasoak izango balira bezala, ez? Helduleku bezala. Helduleku bezala. Zer asko batzutan, eta zuzean Margari? Bai. Ez, eskiare. Ze pena, Arutxiozu izketan. Batzutan, afal ondoren, udaran edo lauro gaudenean ere gurasanean eiateni bukatzeko margarita bat hartzen genuen. Epa, ze polita. Tarruntatuatu egin nun. Ze polita. Oso polita da, zen. Aizue, uste dut berandu egin baino lehen sarraskian ere murgildu behar dugula, Juri. Vale. Ez? Ez digudan bara baten, ez? Beste galdera bate. Bai, bat gehiago, bai. Ero sarraskia, bai. Vale. Begietan abestu duzu, eta begietan olaia intziarterekin abesten duzu. Aurrekoan, Izaro Andresek, elkarrizketa batean esaten zuen, berari musika industrian aldaketetako bat berak somatzen zuena zela orain, gaur egun aktiboan zaudeten gazteen artean badagoela neska gazteen belaunaldi berri bat berak somatzen zuela agian lehenago etzegoela, ez? Bain dela marka batzuk ez hainbeste gehiago ziren igual musika taldeak, gizonezko ez osatutako musika taldeak, mixtoren bat horrela, baina guain bakarlari moduan edo ari zareten eta pop giroan ari zareten neska belaunaldi gazte bat badagoela eta berari hori garrantzitsua iruditzen zitzaiola. Zuk nabaritzen duzu, sare hori? Bai, guztiz. Nabarmena da. Eta esango nioke Izar hori, bueno, berak, irekizigula pixka bat ere bai, atea adinaldetik ere berare gaztea hasi-zelako, eta bera izan zen igual emakume bakarlari gaztea, atea, bueno, hasi zena pixka bat arrakasta izaten, eta ordutik geroz eta bakarlari emakume asko gehiago gera. Eta postekoa da. Eta badago gure artean sare bat, ez? Badaukago, gure artean ere zaintzen saiatzen gara, eta nik uste hori oso garrantzitsua dela. Aizue, horren bai sarraskian murgiltzeko moduan garela. Sarraskia. Eriotzean abestian, entzuten balin badugu, aipatzen dira kontzeptu gogor batzuk, eriotza gogorra delako kontzeptu bezala, ez? Ezin dizut esan nora joan egintzaren, ez zauden ez hemen, bizitza joaten da, eta gu hemen gaude, itxaroten, jaio bizi ezit, ondoren hasi, hil baino lehen, ez dakit abesti hau, eriotza, zure gertuko eriotza baten ondoren idatzi zenuen ala ez, baina nik jakin nahiko nuke, horrela balin bada, zenbat denbora pasatzen den eriotza hori gertatzen denetik abestia idazten denera. Oso gutxi. Izan zen, nera mona hil zenean, igual izan zen lehenengo nire gertu izan deten eriotz bakarra, eta ez nun hori inoiz sentitu. Eta egun batzuk geroago hartu nun gitarra, eta hau izan zen, atea zitzean, letra eta dena. Momentu baten. Eta malkoekin da dena, ez net? Igual hor barruan eukan zerbait izan zen. Eta berari idatzi nion, baina baita ere eriotzaren ondoren sentitzen dugun horri, ez? Azkenan zer da bizitza, hemen gaude, eta pixkat dena planteatzen dezu, eta gero ere bai, hilden pertsonarren irudia, zure bizitzan izan duen garrantzia ere bai errepasatzen duzu,
Ezakit, lehenengo aldiz bizi izan deten zerbait izan da, eta besti baten atera zait. Gero esan dezu, oso desberdina dela eriotzean, edo bi musu adibidez, ez? Eta bi musu amari eskainitako kanta bada, eta, kanta guztia da ederra, gustatu zait momentu batean, esaten duzu barkatu noizbait ahaztu badut gure egia. Amari omenaldia egiteko bada, baina amari barkamena eskatzeko kantu bat ere bada. Bai. Bai, azkenan amek agontatu behar dutena, inork ezaki, ez? Eta ni ez naiz askotan oso erreixa izan. Pertsona bezala etapa diferenteak tatik pasa naiz, eta askotan gure amak dira hori gehien somatzen dutenak, edo gehien sufritzen dutenak, eta bai, barkamena noski. Bai. Eta azkeneko galdera, entzun ez ditugun abestietatik. Horrela, primizian, abesti batean aipatzen duzu egunak doaz segidan zenbat daude, eta beste batean aipatzen duzu zenbat hilabete daude urtebeteko tartean. Egutegi bat oparitzean nahi duzu. Uste dut pixkat galduta zaudela denbora espazioarekin. Askotan pentsatu hori, Sara, hori, obioa da. Zenbat hilabete dauden urte batean. Bai, baina zan pixka bat atea zitzaian, nengolako sartuta bukle baten, ez nintzen gogoratzen, pasatzen zela denbora hain azkar, eta ez nun ulertzen. Eta, ez nun ulertzen nun nengon, edo abestiak non gaudizena du. Bai, egutegi bat oparitzen badiazue, hori zango. Hori, perfecto. Bale, ez dut spoiler gehiago egin nahi. Letrekin. Hori da, diskoa oraindik deskubritzeko da gozati majo batean, eta beraz ostiradetik aurrera entzun gai izango duen zuleak osorik, baina guk bigarren kantua jo behar dugu, Sara. Ze jo behar dugu? Bimuxu. Ze politia bimuxu, gainera horrein historia ondo zagututa, eta amaren... Zergatik dauka isa maiuskulaz? Kuriosio da guztia bat. Gipuzko harragia ez. Ez que, zait... Zopolita. Bai, nengon pentsatzen, euskera batuan iatziko ez, eta esearekin. Arraro iten zitzaian, zenik ez bimusu esaten. Ja. Eta jarriko etixa eta gaina, ahondiz. Hola esaten detelako. Perfecto. Baina, iten du, uste non zela jolaz bat visuala, tipo, bi uak edo maite minuta delako zerbait. Bida. Plan, u por u, bakizu. Enaiz urra iritsi, baina... Ez que, balogarri izan dizute, zuzeala Divinity, eta horrela zaude. Guztiz Divinity zaude. Hori zen galdera. Ez, Gipuzko arreziatzietelako. Bagoaz, set akustikora. Normalean badoa esaten dut, eta jorna estu egin Sara, eta segituan eskeniko diego entzulei, bimuxo. Ia pres daude gure gaurko gonbidatua esan behar, no? Baina, gaur bidira, hementxe gitarra, ahotsa eta pianoan, beraz, bikote, pres balin bat zaudete, hasteko moduan gara. Gabezia lau paret astuen artean, gure aurpegiak beste batzutan bilakatzean, ezin dut ahaztu urteek idatzi duten dena, baina orain bada irekitzeko nea. Ezala zerua ukitzeko gara. Bimuxu ematea falta.
amazu, noiz bait, aztua dut gure egia, amazu, zaitut, eguneroko miradia. Ezala, zerua ukitzeko gara, bimuxu ematea falta da. Ezala, zerua ukitzeko garaia, bimuxu ematea falta da. Jo, ze polita. Horrela, jo, eske, minutu gutxi falta dira amabietarako, baina eske nik geratuko nitzake horrela lasai, argiak piztu gabe, ez ditugu argiak piztuko, eta geratuko garela horrela lasai. Ados, ez ditugu argiak piztuko eta galdetuko diogu Sarari noiz ikusi halko dugun disko puska hau edo disko puska itxura duen disko hau, Hiri Ilunen umeak, orainik zati bat entzun gabe dugulako, zuzenean, aukerarik izango dugun Laster, pentsatzen dut ja hor buruan baduzula zerbait. Bai, ekainaren 20an aurkeztuko dugu, Donostiako La Kriptan, Covent Garden dagoen lekuan. Kontzertua 9:00-tatik 10:00 egingo dugu, eta ondoren diskoaren kaleratze aldera festat prestatu dugu, Kri kolektiboarekin. Beraz gomiatuta zaudete, sarrerak nire sare sozialetan, webgunean saraturza.com edo La Kriptaren webgunean eskuratu daitezke, eta, bueno, mendikan gomiatzen zaituzte detortzera. Entzuleok uste dute hitzordua dagoeneko ondo apuntatuta behar dutela, argi goxo honekin agurtuko dugu, ez dakit Pablo hori galderaren bat geratzen zaion hortik. Uste nahiko polita litu dela horrela. Aizue, disko zarrera joko dugu azken 2 minutu hauek egiteko, eta nik benetan gustoko dudan kantu batekin ere agurtuko dugu. Sara Zurzaz, zuzeneko horretan disko berria baina kasu zarretik ere zerbait entzun beharko dugu. Sara Zurza, plazer bat izan da, mila esker, eta jarraituko dugu kafeak hartzen, notak elkarbanatzen, eta zure zuzenekoetan gozatzen. Mila esker. Pablo Zurutuza datorren asteazkenera arte. Uste dut Bea Surmendirekin dugula hitzordua. Goiuriz Izarandia zuk bihar arte. Uste dut gure Amonekin eta beste bat protagonistekin dugula hitzordua. Eta entzuleok zuek plazer baduzue bihar goizeko 10:05 hementsi izango gara naiz irratian orain informazioaren txanda. Entzuten didazun guztietan, begiratzen didazun aldi bakoitzean, nirekin aritzen zaren egun ostean, tristura nabaritzen dut bihotzean. Keep calm and bigarren kafea.